Da, errekie hor eukizen duen zuen? Bai, gu bastante, bai. Eta errekiri zelan esaten zuen? Ursabale bai zatotzien batzuk. Eta gero handik Ursabale bera tortezen, eta gero zan gure errekia. Gukan, garbetik handu zen, badak eta, eske, etxe bakotxeak erreka bateko itioren kasik lehen. Bai, Bai, kasik erreka bat. Zer nik esutu haze guretzian guria bat, gero urrungo etzeko gorauan beste bat, eta gero gorauan beste bat, bai. Hiru erreka, bate bestean, tipat distantziak itxienuko ikusi doaz, esetu doaz. Bai. Hiru erreka edo hiru leku? Hiru leku erreka, boaderrak leku ekinte. Hori, bogadi itxeko, etxe bakotxako gituen beran leku errekan, ez da? Guk etxetik artesean berantza. Ekin duen, errekar arte terrenoak. Eta han ekin duen, boaderraki. Eta zuzuan da zauze erropa garbituten? Bai, hombre, ni gazte-gaztetari barrez. Amaten zilez egoten etziar, neure guztuet eta zen erropa gartu baldin da errekarra. Nik holango beti guztetat ez errekako, holango guzezerak. Da segaz garbituten zuen? Jaboi txinbo orduen. Orduen beste asko gure amare izakon guztetan soziat holangoak. Zako guztetan da berak ekarte guen eba jaboi txinbo eta Da horregaz. Horregaz. Egosi, lehenko beratan imini errepak jaboi egosi, beratan imini, eta gero beratuten den zenean garbitu.